Egin zen antolaketa handi bat, Parisetik mugara hartio, manifestaldi bat egiteko, oinez joaiten zena Parisetik eta mugarat heldu izan behartzena. Frantzia guzian bazen moimendu azkarra antifrankista. Ez zen popularra, baina azkarra zen eta intelektualek zuten burutzen hori, eta ikasleak ere, ikaslean hitz baziren antifrankista zienak. Baina bergaraian politiko girua zen grupuskulokoak. Baziren troskistak, baziren gebaristak, baziren hau eta hoa eta bestea, eta biziki neke zen jendea biltzea gauza aman komun bat egiteko. Halata ere, izan zielaik bi eskualdunak eta frapeko 3 akusatuak eta nola gaiten da hori, kondanazioa muerte harrizkoa zutenak. Egin zen antolaketa handi bat, Parisetik mugara hartio, manifestaldi bat egiteko, oinez joaiten zena Parisetik eta mugarat heldu izan behartzena. Hemen iparraldeko jendean hitz kolaboratu zuen antolakuntza hortan. Gogoratzen naiz manifestaldia etorri zelarik Tarnosen, eta guhara joan ginen haiekin etortzeko Baionaraz, baina zen manifestaldi bat handia, oinez jiten zena Parisetik 1000 edo 2000 jendekoa, handia gan nahi du, bidetan ikusten duzelaik beste jende. Eta baina Baionako sartzea frakasua izan zen eta euria hasi zen, eta txoriak bezala joan ginen parte guzietat. Baina orduan, garai hortan, importanta zena zen, iparraldera jiten ziela jurnalistak, periodistak, jakiteko nola joaiten alziren bestalderatzen. Eta bestaldean, berotzen zen ambientia. Eta telebistak edo, orduan etzen hirukateik baizik, baina egunkariak, astekariak igortzen zituen hunat, beren enviados especiales de guerra. Eman zuten holako aurpegia gertak izan hori. Eta orduan, ere bildurteak bezala, edo forma handian, baina nahi zuten parte hartu hortan, eta gure lana zen laguntzea haiteko ara joan behar zizte, hobe errenteriat edo hobe zarautzen edo hobe hau.